Bueno, espaldiko partez, aurten emoten zeuen ezala egongo perretziko denbolderik ute inguru honetan, gure bizkai honetan. Baina, bueno, zeu zer emoten deu, hasi dala. Eta orduen, bueno, onartu biot, trampa indo dala. Eta aurretik ikusi dala zer dauen. Eta ez dau asko ondino, baina badau, zantzuek badauz. Orduen bintzet, honek baditzoko dugu ikusteko, bintzet bat tozela. Ez dakit honek hasiko dizan, ze oso egun eruditu da, aizetzu izen behar zen azkenean eruditu da. Eta ez dakit igual hauek bintzet hasiko dizan. Baina, hor ikusten da, hortxe ikusten da, txikitsuek. Hortxe, ikusten diez, badauzela txikitsuek. Hortxe be, hemen gehiago, gaztain ondoan, hemen be bai, hortxe be bai, eta ikusiko bertze bintzet. Baten bat badau, baina ez gauza handirik ondino, baina bueno, itzaropena bintzet bai. Hemen be ikusten diez errotarizek, txibatak, eta nahiko txu ikusi doaz. Eta hemen ondoan, gaur ikusi doan ederrena. Hau bai hartukot, hauze bai. Horre janda dago baina, hauze bai, bintzet hauze bai. Bueno, danak edo erakutziko, baina hemen ikusten da, txikitxo dauzela, eta inguru honetan be bai. Dana dela, ez da ikusten perretziko askorik. Bestelako horik. Esan dodan moduen, zera, errotari batzuk, eta galanperna, baina hostien urretzak eta oin nino bintzete ez diez ikusten. Hortze beste txikitxubek, eta uarten got, adi janda dagoelako. Bueno, eta uste dut honek izango digezela, erakutiko da zen azkenak. Ikusten da, hemen badauzela, guziko gozelako dizan, ze askotan iztiek be, gero, bariek eta jaten dorez, edo jiz azten askotan. Ikusiko zelako izan eta horren da hartu, ala ez. Bueno, eta hauze da gorko emaitza, apurri txikitxu batzuk, baina atzo bardin egon ziren eta nire esperientziagatik, egun biten ez bai izazten nekez. Ikusiko dugu hurrengo egunetan zer gertatzen den, ze botalien dau, larrei hotzituten ez dauen, aurretik pasau izana, kontrakoaren, aurrekoaren kontrakoa. Lehen, ebize bota eta segidun berua. Oingoan hotz larrei egiten badeu, igual tengo da, ikusiko dugu. Venga, hurrengo berte.